Ia urtebete darama intzane Ezenarrok Jaurlaritzan lanean. Hezkuntza sailean zegoen, baina Jona Fernandezekin elkarlanean, ikastetxetan biktimen presentzia bultzatzeko programaren barruan. Elkarrin ezagutu ziren biak, mugimendu horretan zegoela erabaki zuen Ezenarrok politikan sartzea, Aralarra alderdiaren sorreran parte hartuta. Aralarren zinegotzi izan da Getarian, Batzarkide Gipuzkoan eta parlamentari legebiltzarrean. Bertan gertutik ezagutu ditu biktimen arazoak, terrorismoaren biktimen eta polizia biktimen ponentzietan parte hartu zuen. Biktimen errekonozimendurako legea bultzatu zuen eta giza eskubideen batzordeko kide bezala, estatu mailako biktimen elkarte guztiekin hitz egin zuen. 2012 urtean Aralarti bota zuten. Nos vamos porque nos echan por defender el diálogo entre todos. Arrazoia, alderdiaren aginduren kontra, bake eta elkarbizitzarako lantalderen barruan zoru etikoa bultzatu zuela. Eskerrik asko, musu bana guztioi, sorte hon eta ikusi arte. Jendaurrian ez ezagunagoa da Jaurlaritzan biktimen aldeko politikak bultzatuko dituen beste aholkularia. Enrique Ullibarriarana, Aramaion jaio zen eta Jaurlaritzako funtzionario da. 25 urte daramatza biktimen arretarako teknikari lanetan. Epe horretan, arreta iraunkorreta personalizatua eskaini die, batez ere administrazio eta instituzio ezberdinekiko harremanetan.